Zaila da, oraindikan ez dakigulako zehazki, badakigu orain arte prozedura nola izan da, aldaketa txiki batzuk egon dira, aldaketa hori izan dira argi dago mundu guztia, ez bakarrik Euskal Herrian, peninsula osoan, Espainia, estatu osoan mundu guztia kontra dago, lege honen kontra dago, eta dudarik ez dago horri esker egon dira nobekuntza txiki horiek egin direla. Por supuesto, jarraitu behar dugu kontra egiten eta jarraitu behar dugu indarrak batzen ezetz borobila esateko. Zer gertatzen da? Gure konsejera gure ustetan nahiko eroso ez dakit hitza da, baina oso deseroso ez dago. Alde batetik jarrera izan da, gure ustez oso, desde luego ez da batere borrokalaria izan. Ikusten badegu Katalunia nola atera dira eta ze aldarrikapenak egin dira, ze deklarazioak egon dira, eta gurea egitu da un poco, ni jungo naiz Madridera negoziatzera, negoziatzera zer, badakizu hemen ez dago negoziaketarik, zuk behar dezu Madridera ezetz borobila esatera. Eta egia da, boskatu behar izan zanean ezetz boskatu zutela, baina, denok bagenekien gehiengo absolutoa izan da, bagenekien aurrera jungo zan da. Orduan, nondikan aterako da gure gobernuak? Oraindikan oso argi ez daukagu. Argi daukagu guk zer egin behar dugu. Gu desde dugu indarrak batu behar ditugu. Gure jaurlaritzari ezetz esateko, eta egian, ez dakigu. Ez dakigu exigitu beharko diogu insumisoa izateko. Bide legalak ere aztertu beharko dira. Orduan, eta hau da nire ustetan, emakume hau oso ondo gelditzen ari da toki guztietan. Porque alde batetik esaten du kontra gaude, baina gero beste aldetik ere ez du gehiagik borrokatzen, eta orduan, momentu honetan, zer egingo dugu badakigu. Nola aterako da oso zaila, ez dakigu.